Laboral kutxaren eskutik, hiru ekintzailetza esperientzia. Jordi. Niri azten lagundu zidaten, itxura ematen, proiektua egiten, eta bideragarritasun planarekin. Nik banuen negozio plan bat, baina zorroztu egin dute. Eta kasu honetan, gazte enpresari esker, informazio fidagarria eta eguneratua ematen dizute plan ekonomiko batez, diru laguntzez, kontratuez, eta horrek segurtasun handia ematen dizu. Finantzen arloan lagundu zidaten, finantzei, alderdi ekonomikoari nola heldu, eta batez ere bideragarritasun plana egiten lagundu zidaten, proiektuari forma ematen, gauzak antolatzen. Niri neuri finantzatzeko formuletan lagundu zidan gehien gazte enpresak. Nik enekien hasteko zenbat diru beharko nuen, eta enekien ezer diru laguntzez, eta egin beharreko tramiteez. Finantzen arloan lagundu zidaten, finantzei, alderdi ekonomikoari nola heldu. Bultzatatxoa. Gaztenpresa ekintzailetza plana, ideia bat ez ezik, lagunduko dizu norbait ere baduzu, enpresa bat duzu. Laboral kutxa.